20 urte baino gehiago diela da eskolaz eskola, sormenarekin, literaturarekin, euskararekin dantzan. Batzuetan, galdetzen diat irakasliek zer da egiten dana halako hitzaldi batien. Hainbat eskoletako esperientzia oinarri hartuta, garai bateko hitzaldi arruntagoa, sormen tailer moduko zerbait bihurtuz joan zitzaiten. Jatorriko asmoa, liburuaren inguruan aritzea zen, apurka, saio dinamikoagoak eta eragin truke edo interakzio handiago erabilita, ikasleak askoz gehiago hurbiltzen ziren. Konexio eta konfiantza hobea sentitzen zuten, eta horrek emaitza politagoa zekarren. Ikasleak animatu egiten ziren, sortu egiten zuten, eta adibidez euskara arrotzagoa edo ezoikoagoa zitzaienean ere, noizbenka euskara hasten ziren irakasleen harridurarako eta alaitasunerako. Beraz, laburrean, ikasleei ze pentsatu ematen dien jarduna da, hitzaldia edo tailerra. Ikaslei laguntzen die sortzen, laguntzen die nolabait desblokeatzen, eta horrek dakarrena da, zenbaitetan, euskaraz hasten dira. Jolas giro baten baitan, oso ludikoa izaten da. Batzuetan, egilearen liburua da ardatz nagusia, baina batzuetan, irakasleak eskatua edo giroak beak bideratua, askeago uzten da. Eta ikasleen galderek gidatzen dute gehiago interakzioa edo gaia, bagian bullyinga edo jazarpena, sentimenduak, nahasmena, antsietatea, maitasuna, beldurra, hainbat kontu interesgarri gaztentzat, edo beste edonorentzat ere. Batzuetan, gero eta gehiagotan, liburua irakurtzen hasi aurretik ere, izaten da tailerra, irakurtzeko pizgarri bihurtzen dalako. Eta horixe eskatzen dute zenbait irakasleek, irakurtzeko gozea puzten laguntzea. Euskaraz baldin bada, hainbat hobe. Beraz, 11 aukera ditugu, zorionez, guztietan ere dago fruitu ederren bat. Irakurzaletasuna eraitea, norberaren burua beste nolabait ulertzea, artistago edo kreatiboago, edota albo opari gisa, euskararen erabilera eta sustapena. Horra ba, labur-labur, tailer edo hitzaldi bat zer izan daitekeen. Ikaslentza jolasa, irakaslearentzat tresna bat ikasleak hobeto ezagutzeko, edo klaseko materiala bestela lantzeko laguntza. Zalantzarik edo izan ezkeo, lasai idatzi edo deitu, hor nonbait izango da posta elektronikoa jarria, ondo bizi, eta nahi dezuen arte.